Here we go. Check it out. This goes out to you and you and you. Antzerkiak egin dituzte eta lan bikainak aurkeztu dizkigute hemen. Taldeak izan dira eta banakakoak ere. Hoietariko bakoitza bere identitatea egiten ari da. Nor den, zertarako dagoen, eta zer nahi duen bizitzan, eta zer izan nahi duen. Eta horretan segurtasunak behar ditu. Eta antzerkiak askotan kentzen dizkio segurtasun horiek. Ikasi dugu errespetatzea talde bat bezala, ondo egitea eta egitea kontrola eta deskontrola, jakitea gehiago euskera eta ez borrokatzea. Errespetuz tratatzea jendea, antzerkia ondo egitea eta ez urduri ipintzea. Lasai egoteko ze gara talde bat eta taldeak apoiatzen dira. Hoietariko askok ere euskararekin arazoak dituzte, haien etxean edo kalean ez dalako egiten, eta horrek ere segurtasun falta suposatzen die. Identitate bide horretan guk euskaraz hitz egiteko eskatzen diegu lasaitasunez. Ez ondo, ez egoki, baizik eta lasai. Ez ara txarragoa izango euskara txarto egiten duzulako. Buruan daukagun euskaltzaindi hori kenduta, guk euskara ez formala jorratzen dugu haiekin. Eta eskatzen diegu mesedez, euskaraz txarto hitz egiteko. Baina hitz egiteko, eta asko hitz egiten da antzerkian. Eta urduri gaude, eta taldean, eta taldea ezinbestekoa da, eta talde giroa ezinbestekoa da. Eta giro hori aprobetsatzen dugu eta sustatzen dugu begirunea. Pertsona bat begietara begiratu, eta gizaki bat da. Eta momentu horretan berdin zaizu zein den bere generoa, zein den bere kolorea. Bakeroa da. Bakeroa zoratutan zaude. Ikasi dugu denon artean akorduetara ailegatze da antzerkiak egiteko. Taldea ondo badoa jende guztia ondo egongo dela. Errespetua egoten dela klasean eta errespetua behar da. Orduan ez da zer egin behar. Euskararekin maitatzea beste modu batez. Orain bezala egin dugun euskara maitatu dugu antzerkia egin. Eta tipitapa pausuz pausu aurrera goaz bizitza honetan. Eskerrik asko gurekin parte hartu duzuen guztioi. Bihotzean eramaten ditute aurtengo ikasle guztiak. Eskerrik asko ikastetxeei, inplikazioagaitik eta antzerkizkuntza uztartu duzuelako zuen zentroetan eta horregaitik ere haunditu biderkatu duzuelako gure lana. Eskerrik asko udalari eta eskerrik asko parte hartu dugun guztioi. Eskerrik asko.